Zortziko haundin eindako berso batzu dakarzkizut gaur saioa hasteko. Ikusi behar dugu ze ibilbide induen berso hauen doinuak. Hasi hemen hasiko gea, Nafarron. Euskal Honon bukauko deun. Iruditzen zait, gaurko saioa oso sorik ikusi ezkio harritzeko moduko gauza batzuk entzun daizkezula. Eta agian zerbait ikasteko ere balioko digu. Kanta honen letran hasierea ezagutzen dugu denok, seguro. Baina, ezagutuagatik, pixkat kantuaren historitxoa kontauko dizut, ez? Larraulgo Pello Josepe izeneko gizon bat, tabernan dagola, bisua ailatzen zaio, bere emaztek aurra izan dula, eta berak ukatu egiten du, berea ez dala. Eta, bersok osatzen jarraitzen du, eta bukaeraldea, dirudienez, abade batek edo berak ematen ditu, bai Pello Josepen emaztea eta semetxoa ere. Musikari dagokionez, esango dizut, doinu honek, oain joko deun doinu honek, oso aukera polita ematen dula, tonu aldaketak egiteko. Tonuz aldatu detela konturatuko zea baita kantatzearako garaian, tonu batzutan eroso ingo zaizu kantatzea eta beste batzutan ezin aiatu, tesitura arazoak direlako. 5 estrofa direnez, 5 tonu desberdinetan joko dugu. Tonuz aldatuz estrofa bakoitzen ondoren hasiko gea mi maiorren, ondorengoa la, hurrengoa re, hurrengoa sol eta bukatuko dugu do maiorren.
Bueno, doinu hau horrela entzun da, 2x4 konpasean, martxa bat egin da. Parom, parom. Horrela ematen do, pitxarkada baten ingurun lagun kuadrilla batek kantatua, edo olako zerbait, ezta? Letra ere izan zitekeen, lehenengo lerroa adibidez, Pello Josepe tabernan dala, nahiko ardoa edaten. Ez luke desentonako, ezta? Baina esango banizuke kantu honen doinua, sehaska doinu bat dala, ze iruditzen zaizu? Hola entzun da bintzat ez? Hola entzun da aurra loarrazteko baino dantzan jartzeko gehiago dirudi, ezta? Bai, Pello Josepen oinarrizko doinue, sehaska doinu bat da. 19. mende bukaeran edo 20. mende hasieran, Resurrección Maria de Azkuek jasotako kanta da, hemen Naparron uitzi ingurun. Doinuik ezagunena zalantzarik gabe jodegun hori da. Baina sehaska kanta bat baldin bada, beste doinu xumeagoren bat edo izango du, ezta? Bai, bada doinu zoragarri bat, eta doinu horren bueltan egingo dugu gaurko saioa. Pelikula gidoi bat dirudi, gaur kontatuko dizkizuten gauzak. Baina ez, benetako die. Bueno, lehenengo galdera, ze ikusi ote dezake Pello Josepek ez dok amairurekin? Zera baten, bat ere zer ikusi ez dauke. Baina, idazten baldin badugu ordenagailun bilatzaile baten, interneteko bilatzaile baten, ez dok amairu, bertan azalduko zaigu, oain jarriko dizuten argazki hau. Argazki hontan, ez dok amairuko kidek ikusten die, bertan daude Josean Artze, Benito Lertxundi, Xabier Lete, Lourdes Iriondo, Mikel Agua, kuadrilla bat, baina beraiekin dare beste bi pertsona hor, teorian behintzet, ez dok amairukin zer ikusik ez dutenak, ez dira, ez da euskaldunak ere. Gaurko saioa hoietako pertsona batei eskainiko diogu. Saioaren izenburua ez dok amairu P.I. Jarri dut? P.I. da Paco Ibáñez. Eta lehenengo Paco Ibáñez ezagutzen hasiko gea. Nik 14 bat urte eukiko nituen, eta gerora nere koinadoa izango zen Jorge, garai hartan nere arrebakin zebilen, Rosikin, eta behan ni baino urte pare bat zaharragoa zen, eta ni baino modernogoa ere bai. Eta beak bere etxen musika ekipo bat bazuken, jiradisko bat, eta diskoak ere bai. Eta askotan gonbidatzen nituen berakin bere etxea jutea musika entzutea. Eta gogoratzen nahi zantzuken Bob Dylanen diskok eta Supertrampen Breakfast in America. Eta beraien arten, diskon arten, baita zegoen Paco Ibáñezen disko bikoitz bat zen, 79an Pariseko Olimpia aretoan zuzenen grabatua. Eta urare entzuten gendun. Eta gogoratzen naiz, bertan kantun artean zegoen George Brassensek egindako La Mauvaise Reputación. Gero Paco Ibáñezek berak gazteleratu eta La Mala Reputación izena jarri zion, eta gerora Ange Dualdek euskeratu eta Fama Txarra izenarekin jarri zuen. Pixka bat joko dizut kantu hori, pixkat gogoratzeko. Paco Ibáñez Valentzin jaio zen. 1934 urten, beraz gaur, bizi da, 80 urte ditu. Aike valentziarra zun, baino Paco Ibáñezen bigarren abizena Gorostiri da. Beraz,
bere ama euskalduna zen, adunakoa hain zuzen ere. Bere lehen haurtzaroa Bartzelonan bizi izan duzun. Eta oain ere, 84 urte ezkeroztikeo, Kataluniako hiriburun bizi da. Bere aita anarkosindikalista eta CNT-ko kidea zanez, gerra zibilaren garaian, bere familiarekin beste asko bezala erbesteratu beharrean izan zen. Frantzia jontzien. 4 seme-alaba zituzten, eta Frantzin bigarren mundu gerra lehertu zanen, han ere Pako Ibainezen aita detenitu egin zuen. Eta detenituta gero, han bazan lan kanpo bat, bertan Espainiar Errepublika zaleak eta zigortuta hautza ematen zituzten lan kanpo harta. Orduan hautza eman zuen, eta orduan Pakoren amak bere 4 seme-alabak hartu eta Gipuzkoara etorri zen. Adunara, bere jaiotetxea. Bertan, Pako 5 urtetik 14 urte bitartean bizi izan zen, 9 urte bizi izan zen. Bertan eskola joaten zen, eta oroitzapen onak izango zituen bere baserriko ibilbide hortatik, zatik gerora disko bat grabatu zuen oroitzen izenekoa. Oso osorik euskera hutsean, baserrikoak eta inguruko oroitzapenak nahiko fresko zitula. Diskoa Imanol Lartzabalekin grabatu zuen. Imanol ere Frantzin erbesteratuta zegoen, etako kidea izateatik. Dena esaten hasita, 77ko amnistiarekin Imanol Euskal Herriratu zen, baina 2000 urtean etako mehatxoak zirela eta berriro Euskal Herritik alde egin beharra izan zuen, eta 2004an hil zen Euskal Herritik kanpo. Egun ematen Imanolei saioa eskeniko diogutan, aterako dira gauza hauek guztiak, baina harira zetorrenez esan da geratu da. Oroitzen diskoari buruz eginen ez da? Bertan baditu argazki mordo bat baita, argazkien artean Andoaingo Lasaileko ikaskideekin adibidez bertan ikasten zuen, eta haiekin argazki bat azaltzen da. Apakintza izeneko baserria ere agertzen da, bere amaren jaiotetxea. Beste argazki bat bauke Jorge Oteizakin, da bere familiekin. Jorge Oteizak egin zuen gainea oroitzen lan horren diskoaren azala. Eta diskoaren barrun dagoen esaldi eder bat berriz Bernardo Atxagana da. Baina diskoan ez zeuden bakarrik argazkiak, kantuak ere bai, kantu dotoreak danak euskeraz. Eta horien arten, Pakori bere amak eakutsitako sehaska kanta bat, Pello Josepe izenekoa. 1958an bere aite libre gelditu zen lan kanpo hartatik, eta familiak berriz muga pasatzen du Frantzia juteko bere aitakin elkartzeko. Perpignanen elkartu zian. Gerora Parisen bizitzen jarri bazien ere. Betidanik musika tresna lagun gitarra espainola bat izan du. Parisen bere idoloetako bat ezagutzen du. Georges Brassens, kantautore oso ezaguna, oso famatua Frantzin. Eta garaiko artista askorekin elkartzen zen. Ohitura zuten kafe baten edo elkartzen zian, garai hartako idazle, pintore, eskultore, musiko, kulturako jende bat, ez? Eta Pakore beraiekin elkartzen zen. Baita, neska judutar bat, baita musika egilea eta kantaria, Naomi Shemer izeneko bat. Eta askotan, Pakok bere gitarra hartu eta bere amak erakutsitako Pello Josepe jotzen entzien. Pello Josepe tabernan dala, aurra jaio da Raulen, etxera joan da esan omen du, ezaneria izanen. Aurrorren amak
topa dezala, aurrorrek aita zein duen, Pelio Josepe tabernandala, aurra jaio dala raude. Hirurogeita zazpiko ekainaren hasieran, Israelek, garai hartan ere bere inguruko herrialde arabiar guztikin harreman nazkagarrik zitula, 6 egunetako gerra provokatu zuen. Naomi Shemer honek, 6 egunetako gerra hori hasi baino, 15 egun lehenago edo, argitaratu zuen berak egindako kantu bat. Jerusalem Shel Zahav, izenburuarekin. Gurera itzulita urrezko Jerusalem. Egi esan, 77ko gerra horren ereserki bihurtu zen kantua. Arrakasta ikaragarri izan zuen, eta gaur egun oraindik Israelen irratietan eta oso ohikoa da Naomi Shemerren kanta hori entzutea. Kanta estreinatuta, esan dizut, laizter 6 egunetako gerra izan zen, handik hilabete batzutara, Israeldar parakaidistak Jerusalemeko hiri zaharrea sartu ziren, eta kanta hori kantatzen sartu ziren, eta horreko handik arrakasta gehiago eman zion kantuari. Esan dezakegu, une hortatik aurrea, Israeldarrentzako ereserki bezala bihurtu zela kantu hori. Eta parlamentun ere, intentzion bat edo beste egon zen hori ereserki ofizial izateko. 2004an Naomi Shemer hau gaixotuta zegoen, minbizia zuen, eta gaixotasuna aurrera zijoan eta irtenbideik ez zeukenez, pentsatu zuen bere gaixotasuna jainkoaren zigorra izan zitekela, hain fededuna izango zen bera, hola pentsatuko zuen ez da. Eta gaixotasun hori zetorkiola, beak ez zulako sekula onartu bere
kanta famatu ura euskal sehaska kanta baten oinarrituta zehonik. Eta bere lagun eta konpositorezan Gil Aldemari esan zion bere Urrezko Jerusalem Euskal Herriko sehaska kanta batean oinarrituta egin zula berak. Eta bera hil ondoren, mesedez, argitaratu nahi zula berri hori. Eta halaxe izan zen. Naomi Shemer hil ondoren, Aretz izeneko egunkariak, lerroburuan jarri zuen, Urrezko Jerusalem hori Euskal Herriko sehaska kanta baten oinarrituta egina zala. Zinema gidoi bat izan zitekela esan dizut saioaren hasieran, pelikula batekin bukatuko dugu gaurkoa. 1983an, pelikula oso ezagun bat egin zen, La lista de Schindler. Bertan Oskar Schindler izeneko enpresari bat bazen alemana, eta honi esker, milatik gora, 1000 personatik gora, 1000 judutarretik gora, gaskamaretatik askatzea o libratzea lortu zuen honek. Ondoren, pelikula ospetsu horren azken irudiak jarriko dizkizut. Bertan, askatasunera dijoazten judutarrak ikusten dira, eta erreparatu doinuan. Urrezko Jerusalem entzuten da, beraiek kantatzen du. Ikusten duzun bezala, munduan zehar zabaldu da Pello Joseperen doinu eder hau. Pako Ibañezek esaten zuen bezala, aizu nire amak niri erakutsitako doinu zoragarri hortan oinarritu balin bazan Naomi Shemer bere kanta egiteko, ne hitzat iruditzen izugarrizko pekatu egingo zonik ajo, baina beha galartuko zuen bai. Esan behar dizut, bukatu aurretik, guk ere badaukeula judutarrei hartutako kanta, eta gurea izango baliz bezala, oso gurea gainea. Geuria da eta geuria, geuria eta geuria, geuria da eta geuria, geuria da eta Euskal Herria. Bere benetako izena, Hebenu Shalom Alehem. Elizan ere erabiltzen da hori, ez da? Pake emateko garaien
leku batzuetan behintzat, pakea beti zuekin, baita ez da. Bueno, beraiek hartuko zuen Pello Josepe eta guk ere hartu ditugu beraienak, ez da. Gaurkoan ez dok amairun aitzikin, Pako Ibañez ezagutu deu. Eta behari esker, munduan zabaldutako Pello Joseperen doinua. Eta datorren saioan ere, ez dok amairun aitzikin, gaurko antzeko zerbait egiten saiatuko naiz. Eta bitartean, urrun arte, eta ondo izan bitarte.